Kaisho, Egunon, Iskerikasko, Mundo Kid. Iskerikasko, Mundo Kid. Iskerikasko, Mundo Kid. Iskerikasko, Mundo Kid. Kaixo, Itziar naiz, eta Brasilgo zehara estatua nago, MST-ko lagunekin, bost nekazal kooperatiba aurrera eramaten laguntzen. Euskal Herriak argun esperientzia kooperatiboa, da hemengo kooperatibak laguntzeko erabiltzen dugun osagai printzipala. Baina munduko errezetariko nena, zukaldatzeko osagai nagusia, zuzara.